Eta hor zer egoan, ursaltuek? Hor da ursaltu, hor dauz, existitzen dabe turbinak, eta da, presa handi bat atzien, da presatik ura hartzen zen, da ursaltuek gabe eta martxan jarten zen, Durungoko herri guztizeri kaliek, publikuek, argizia iluminazio goteko, zelen ezagun iluminaziorik. Lehen unikamente ezetute dekanik, dendak, sal dendak oten zinak, argizia izitzea benien gabien, eskaparatien, aixa argizia guen Durungon. Da beste horretan lan izango zen. Da nire iketor zen horren kargura. Handeko solo batzuk eta terreno batzuk, propiedadiek horraz, etxirra, saltu horraz, da karo, eiken zan baserrian lana, da gabien atendidu turbinari. Bueno, da bez, egunez, presi garbitu eta berak moto zeituen lanak. Beak nire aiken lana efektibu izan, gabeko lana, gabien turbinak atendidu, argiri Durungon ez daiken falta.